Ulma Pakatzinek etorkizuneko talentuaren alde apostua egiten dau, eta besteak beste lanbide heziketa eta ikastetxeekin elkarlan eta harreman oso estua dauka. Praktikak zein dual sisteman hartzen dugu urtero ikasleak eta gurekin egoten dira epealdi hortan. Lanbide heziketa guretzako oso garrantzitsua da, ikasleak esperientzia hartzen dutelako gure enpresan, eta eskolan ikasitako teoria guzti hori praktikan jarri ahal dutelako modu errealista batean. Bai, gutxi gorabehera plantillaren erdia goi-maila ziklotako pertsonak dira eta beste erdia ingeniaritzako ikasketak dituzte. Perfil desberdinetako ikasleak hartzen dugu praktiketan eta dudalean, montatzaileak mekatronikako perfiletik, mekanizatzaileak, galdaragileak, bulego teknikoan aritzeko delineante elektrikoak edo mekanikoak, administratiboak, danetik. Bai, funtzio desberdinak, mekatronika ikasi dabien ikasleak muntaiak, azpimultzuak edo makinan ensamblajeak. Bulego teknikoan egoten diren delineante mekaniko edo elektrikoak diseinu, eskema mekaniko eta elektrikoen diseinua. Mekanizatzaileak mekanizazio sailean egiten dute lan eta galdaragileak galdaragintzan. Bai, formakuntza eta ikaskuntza prozesua ikastetxeak eta enpresak batera egiten dugu, ikaslea erdian ezarriz, eta bukatzerakoan esperientzia profesional txiki bat badaukate, eta hori guretzako erakargarria da. Zaila da erantzun bat emotea, gaur egun daukagun ziurgabetasun hontan, baina egia da azken urteetan Ulma Pakatzinek lan ildo honi aurre egin diola eta urtengo urtea be nahiko ona izan da. Etengabeko prestakuntza nahi duten pertsonak, punta-puntako teknologia erabiliz. Gurekin desarrollo garapen profesional bat nahi duten pertsonak eta lantalde baten barruan lan egiteko prest daudenak. Gure enpresak erronka desberdinak garatzeko aukera ematen dau, teknologia desberdinak erabiliz. Gainera, lantalde giro baten barruan lan egiteko aukera daukagu pertsona desberdinekin. Eta baita gure produktuak munduan zehar eskaini ahal izateak erakargarria izaten da, bai langile guztientzat, bai zuretzako etortzen bazara.